Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin be Leartiben eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Beraz, hasi egingo gara. Asteon abiarazi da Ondarra 2020 etorkizuna erabaki prozesua, Ondarrako garapen ekonomikoagaz lotutako erronka nagusiak identifikatzea helburu duen ekimena. Egitasmoan parte hartu dutenek herriko diagnostikoa egin eta estrategiak proposatuko dituzte. Ondarroako udalarentzat garapen ekonomikoa eta enplegua sustatzea lehentasunezko kontua dira. Bide horretatik, asteon merkataritza eta turismoaren gaineko lan maila eta arrantza eta industria arlokoa batu dira. Hausnarketa prozesua abian jartzeaz gain, udalak garapen batzordea ernaldu eta martxan jartzeko helburua be badauka. Izan be, batzorde horrek prozesuan ateratzen den ekintza planari emongo dio jarraipena. Egitasmoa joan den astean aurkeztu zuten Ondarroko alkate Argia Ituartek, Eluiar Fundazioko Amaia Zarrabeitiak, Leartibai Garapen Agentziako Ainara Basurkok eta egitasmoaren sustatzaile Antxon Uskolak. Hurrengo hitzordua abenduaren 13 egin dute. Egun horretan kontraste taldea batuko da, Seiretan, Kofradia Zaharrean. Zerbait esateko dakarren edozeinek, jakin nahi da benak, gure herriko gora berak, hurrengo urtitako, ontsi dauke momentu esateko. Bai, aukeri aprobetxetako ontsi dela momentue, eta horretarako zabaldu diela atiek edo aukera hau eta aprobetxetako. Dano konturala, anima eta parte hartzeko. Auzolanean horrelantxerik ospatu du aurten Ziortza Bolibarrek herriko desanexioaren 8. urteurrena. Mendi martxa 6. urtez egin dute herritarrek eta aurreikuspen guztiak gainditu direla esan du Aranbaltz Kultur Elkarteak. Zortzireun lagun baino gehiagok parte hartu dute aurten mendi martxan. Eta eguerdian egin zen bazkarian 250 lagun inguru batu ziren. Bi ekintzetan herritarrek gogotik parte hartu dutela eta Aranbaltz Kultur Elkartea pozik dago. Ez bakarrik lagun askok parte hartu dutelako, ez bada ze herritarrek, alegia Ziortza Bolibarko bizilagunek, auzolanean behar egiteko gai direla erakutsi dutelako. Izan be horixe zen kultura taldearen erronketako bat. Aurtengoa egin eta gero, orain datorren urtera begira geratu da Aranbaltz. Kirmen Uribek bigarren novela aurkeztu du asteon, Muse izenburupean, idazle ondarrotarrak Robert Muse idazle flandiarraren eta gerra garaian Euskal Herritik kanpora joan behar izan zuten umeen historia kontatu du. Eleberri honegaz, betiko irakurleak zaindu nahi izan dituela esan du Uribek. Pozik dago ondarrutarra. Izan be, adiskidetasunari keinu berezia eginda, aspaldik urteetan galtzen ari diren baloreetan oinarritutako liburua prestatu du. Asteon aurkezpenak egin ditu. Robert Musera kanteko idazle bat, berak idazte ban flandeseko hizkuntzan, eta 1927an jaso ban beranetxik Euskal Herritxik ondako eskatxik ilutzen zuten Carmen deiz. Orduan, horren harremanan ondorioz, bera bizitzi aldatzen gero eta konprometidua izango da gizarteaz, eta, alako zehatxik idatzi duten oso gertutik sentitu emotenako Robert Muse, zan idazle bat, balore bat zumengana ez, elkartasune, kompromisu, humanidadi, eta horretxe balorio nahi zatxoaz rekupera goxe nobelak ez da, bizizan gada nok bizkat fikzinoi handi baten ez da, atzenen gortikan. Eta aurkezpenetako bat, Bixar Bilbon antzokixan egingo da arratsaldez, bertan egongo da jente ezagun esan zeintzuk, noiz izango dan, eta bizkatxo bat aurkezpena gero zelai jarraitzuko da ben.
aurkezpenetan nahi izan du zain ju lurraldetasun enjau aurkezpena ja Iruñan enjau, Bixar Bilbon izango da kafe antzok izan Anderlikus eta Miren Gaztainagaz, eta zerrandi bat izango da, zuzenin irakurri ingau noveli. Gero Donostin beste aurkezpen bat, ja prentzentzako, eta gero etorriko ariz Gazteiz, Durango Plazokan eta Basona. Dana betun. Eta ondar bez zertxo, Da, Durangoko azoki izanaz, zaztazu lehen, egun guztixetan edo egun guztixetan bertotik ibiliko zazela, ezta? Bai, niretzako literatura biharra eta minaz langile bat. Zeno, Durango neon dela, gaina Euskaldunan nokaleko bat da, egunero eskatu. Martina Semengo Akerbeltz gaztetxak laugarren urteurren jaia ospatuko du bihar. Horrela bada, musikak, jolasak eta bazkaria izango dira asteburuko protagonista. Eta aurretik antolatutako jaietan egin bezala, oraingo honetan be herriak kolorez jantziko du Akerbeltzen ospakizunak. Egun osoko egitarauagaz ospatuko du Akerbeltzek urteurrena. Goizean goiz jolasak izango dira nagusi, eta ondoren bazkalordua ailegatu arteko txikiteoa egingo dute. Bazkaldu eta gero, kantu postrea jolasa egingo dute. Eta hortik aurrera jaia bakarrik idatziko da. Jolasak, musikak eta jai giroak Markina Semein zipristinduko dute asteburuan. Beste behin Mutriku goigoitik ospatu du antzerkiaz brai ekimena. Egitasmoak bi aste irauditu eta batean edo bestean herritarrek antzerkiaz gozatzeko aukera eduki dute. Bigarren asteburuan Siriako Andonegiren lanak taularatu dituzte herritarrek. Goizeko izarra Mutrikuko antzerki taldeak arrakastaz egin zituen joan den asteburuan antzeslanak. Bigarren asteburuak kutsu herrikoia eduki zuen, izan ere, herritarrak izan ziren taula gainera igo zirenak. Lehenengo astean zein bigarrenean, antzerkizaleek zuzenean antzerkiaz gozatzeko aukera eduki dute, eta ekimena beste behin ere, arrakastaz egin dela esan dute arduradunek. Ondarroako Erdiaroko batzordeak, Erdiaroko jaian 7 emakumeen movimentu eta Bikritz taldeek egindako hormairudia ezabatu du, muralak Erdiaroagaz loturarik ez eukala iritzita. Batzordearen esanetan, egitasmoen eta emaitzen arteko desoreka izan da ezabaketaren arrazoi nagusia. Erabaki horren aurrean, egileak haserre agertu dira. Apaizari emon dioten hitza bete ez delako, ezabatu du Ondarroako Erdiaroko batzordeak atxepirariko hormairudia. Mural egiteko proposamena batzordeak ontzat eman bazuen be, batzordeak margolariek zehatz zer egingo zuten ez zutela adierazi esan du. Zoritxarrez, aldiz, muralaren emaitza ez dela batzordeak espero zuena izan gaineratu dute. Eta Ondarroako apaiz eta eliztarren ikuspegitik be, iritzi berbera jaso zuen batzordeak. Hori dela eta, batzordeak ezabatzeko erabakia hartu zuen. Muralaren egileek, 7 emakumeen movimentu eta Bikritz taldeek, euren ezadostasuna azaldu dute ezabaketaren aurrean. Astelehenean Euskara Eguna ospatuko du Euskal Herriak, eta horren harira Lehartibain eta Mutrikun be hainbat ekimen antolatu dira. Bertoko udal gehienek ospakizunagaz bat egin dute, eta ekimen asko eta asko antolatu dituzte biharko. Lehartibai eta Mutrikun ondoko herrietan ospatuko da Euskara Eguna. Aulesti, Berriatua, Etxebarria, Izpaster, Markina Semein, Mendexa, Munitibar, Mutriku, Ondarroa eta Ziortza Bolibar. Batean eta bestean, ikuskizunak, lehiaketak eta jaialdiak izango dira nagusi. Eta herritarrei ekimenetan parte hartzeko deia egin diete antolatzaileek. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz jarraian, asteko zorion agur guztia ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean, informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta baita gogoratu webgunetan informazioa, argazki galeriak eta bideok eskuragai dituzuela. Beste barik, asteburu on eduki. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak.
zoriontsu zera. Pozak txoratzen ator ni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen ator ni ere gaur